Kaixo ikasleok, zer modu zaudete? Ikasturte berezia, izan da, aurtengo. Hemen txepozkoz ikasi ginen! Eta orain etxetik. Bakar bakarrik. Zuen ikasketa prozesuan laguntzen saiatu gara. Mila esker zuen pazientzia eta aleginagatik. Pozik da arro sentiarazi gaituzue. Ikasturtea amaitzear da, baina gure helburuak bizirik dira. Eta datorren ikasturten ere, aurrera egingo dugu. Ua, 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 ez zaitu inor geldituko. Ua, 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 ez gaitu inor geldituko. Ua!